Ile horia, lodia, zarra zen Carl Schmitt, emaztearen eriotza zela eta zegoen, Espainian preso, Alemaniarako estradizioaren esperoan. Duela gutxi Euskal Kaseta batean, gerra garaian, 1927ko urtarrilaren lauan zehazki, Bilbon eroritako alemaniar hegazkinlari gazte baten erretatua agertu da. Haren izena ere Carl Schmitt zen. Harrigarriak dira koinzidentziak. Zetasko jausgailuarekin erori zen Enekurin, eta errusiar piloto batek salbatu omen zuen euskal baserritarren mendekutik. Zer moduz egin duzu bidaia, galdetu diot. Oslotik Bergenera itxasontziz heldu nintzen. Bidaia arraroa da. Iparaldeko kostalde hori guztia, desolatua, salbaia, tristea eta infinitua da. Zu, nola etorri zara? Ni trenez, tren bidaia ere arraroa da. Pasa beharrezko tunelgatik, zenbat 184tik gora, eta gabe algo tunelak badu 5300 metroko luzera. Eta gainerako pasaia ere edozein beldurtzeko modukoa da. Nire ingelesa hain da eskasa, ahalmen gehiago ematen baitit mintzatzeko, aditzeko baino. Baina zerbait originalago esan nahi nioke. Esate baterako, oraingoze hau baino beste aukera oberik ez du aspaldian izan. Hauze erosiko dut, dio, liburua salmaiara eramanez. Liburua ordaindu eta aterantz abiatu da laster. Lasai hitz egiten geratzeko paradik eman gabe. Atean bertan gelditu da galdetzeko. Zein da zuri izena? Ismael Larrea erantzun dio unkiturik.